Aritz Lili lekanda naiz, Aiaraldea Ekintze Faktoriako hezkuntza arduraduna eta gure ildoa ditzen da Kokoriko hezkuntza faktoria. Eskualde hontan euskaraz bizitzeko hezkuntza eraldatzailean lan egiten dugu, haur, nerabe eta familiekin batera eta irakasleekin ere batera, hainbat proiektu ezberdin garatzen beti ere euskara oinarrian egonda. Kokoriko baituelu ointzein goitu behatzi urte, eta behatzi urteko ibilbide honetan, nik kokatuko nituzke eskualde honetako udaleku guztiak kudeatu izan ditugula, bertan eraldaketak ematen, baina batez ere kokatuko nuke gure proiektu propioa garatzen gaudela, naturan oinarrituta, euskaran oinarrituta eta aurrenaren begirapean oinarrituta. Hor aurraren munduarekin. Hezkuntza formalean ere salto egin genduen eta eskualdeko gai kultural ezberdinak eskoletan zelan lantzeko proposamenak egin ditugu, proposamen bat baino gehiago egin dugu. Eta gero falta izan zaigu garatzea gehiago nerabeen mundua, baina nerabeak ere hor baditugu gure jok puntuan, zelan hurbildu gure proiektura, zelan parte hartu gure proiektuan eta zelan euskarara hurbildu. Nik oinarri ezagutzen dute aspaldi ikasi bere hastapenetatik eta uste dute proiektu ezinbestekoa dela Euskal Herriaren eraikuntzan. Eta hasi ginenean proiektu honekin, Kokoriko hezkuntza faktoriarekin, argi izan ginuen behar genuela saretu Euskal Herri mailako bestelako eragileekin eta saretze horretan oinarri izan guretzako sare oso interesgarri bat. Hezkuntzatik jarraitu dezagula Euskal Herria eraikitzen eta haur eta pertsona guztien kultura errespetatzen.